Guk proiektu honi ekin genion misio orokor batetik. Helburua zen pentsatzea etorkizuneko profesionalak, etorkizuneko hezitzaileak nolakoak izan behar ziren. Hori izan zen erdigunera ekarri genuen lehenengo galdera eta lehenengo hausnarketa. Bidaia horretan egin ditugu autu pedagogiko batzuk. Nola lan egin nahi dugun hezitzaileekin, nola ebaluatu behar diren, ze testuinguru aberasgarri eskaini ahal ditugun ikaste-irakaste prozesu horiek bultzatzeko, eta garrantzitsuena, nola lagundu prozesu horretan. Hausnarketa horren barruan planteatzen dira premia batzuk, behar batzuk. Mantendu ahal ditugu espazio berdinak? Zer egin beharko genuke? Geneukan buruan buelta bat ematea gaiari, baina hemen suertatu dena izan da proiektu arkitektoniko berritzaile bat. Espazio propioekin, lerrokatzen dena identifikatu ditugun premia pedagogikoekin. Eta hori izan da prozesu parte hartzaile bat, komunitatean egin duguna, guztion ahotsak eta begiradak jaso dituena. Eta lagundu diguna hobeto zehazten gure proiektua bere osotasunean. Hueziko dorleta eraikin berriak, eskala ezberdinetan funtzionatu beharko lukeen arkitektura bada. Alde batetik bere alderdi gordina erakusten digu, bai kanpokaldean eta baita ere barrukaldean, eta hain justu barrukaldean dauden espazio hauek dira eraikinaren eta bai beharren programa egituratzen dutenak. Diagnosi partekatua lortzeko prozesua egin zanean Huezin barnean, hondartza bezala izendatu ziren espazio hauek. Hondartza esateak esan nahi du etengabe apropiagarriak eta etengabe moldakorrak izango diren espazioak dirala. Bestetik hiri eskala daukeu. Barneko espazioak funtsean harremanetarako diren bezala, kanpoarekiko ere harreman eta loturak sustatu nahi izan ditu proiektuak. Era berean herriari gune berri bat eskainiz. Horretarako, dorleta zaharraren egitura mantenduz handitu den eraikin honek okupatu dituen eremu berri horiek hobetzen ahalegindu gea. Besteak beste, ibai ertzeko pasiailekua, lorategi terrazak edota fatxada geruza berri horiek. Gure proiektuaren beste zutabe inportante bat hasieratik izan da digitalizazio estrategia bultzatzea. Eta martxan jarri genuen ezagutza berriak garatuko eta ikartuko zuen taldea bera. Eta horrekin batera, pentsatu genuen toki propio bat ematea eta eskaintzea beharrezkoa zela. Zergatik, proiektu honen atzean daukagulako erronka berri bat, eta da komunitatearekin ikerketa kolaboratiboak sustatzea. Digitalizazioak gizarteko sektore ezberdinetan eragin du. Hezkuntzan, aukera hori aprobetxatu behar dugu, ezagutza berriak sortzeko eta konpetentzia berriak garatzeko. Kolaborategia horretara dator. Balio pedagogikoa duten teknologia emergenteak hezkuntza eraldaketan eman dezaketen pausoa bultzatzera. Ikaslei, esperientzia esanguratsuak bizitzeko aukera ematera, esperimentatzera, konpetentziak garatzera, eta irakaslei egunero erabili ditzaketen teknologiak integratzeko aukerak eskaintzera. Adibidez, errealitate birtualaren betaurrekoekin gorputza lantzeko eta egoera simulatuetan sartzeko aukera izango dugu. Edo dronen sensoreen bidez geologian eta fizikan ikus dezakegu presioa nola gutxitzen den, dispositiboak altuera hartzen duenean edo planoak hartu eta horien gainean lanketa egin. Etorkizuneko profesionalen esperientzian eta ikaskuntza prozesu esanguratsuetan eragitea da proiektu honen iparra, eta espazio berria horretarako plataforma da.